Arratsaldeon eta ongi etorri elkar sarien banaketarako ekitaldi honetara. Eskerrik asko, beste urte betez, elkarren deiari erantzunez gaurkoan Bilbora hurbildu zareten guztioi. Ekitaldiaren lehen partean, elkar sariak banatuko ditugu, eta ondoren, poesia eta musikarekin osatutako emanaldia izango dugu Leire Bargasen eta Jaime Nietoren eskutik. Azgaitezen proiektuari elkar sariarekin. Joseba Jakaren bekaren bidez sormenerako laguntza ematen den bezala, proiektuari elkarsariak euskal kulturarako interesgarri izan daitekeen kultura egitasmo bat laguntzea du helburu. 2025ko saria Kanaldude telebistari ematea erabaki du Elkar Fundazioak. Orain arteko bidean jarrai dezan opa diogu, eta izan dadila sari hau nolabaiteko laguntza aurrera begirako erronkei eusteko. 1987an sortu zen Aldude Ibarraren tokiko telebista gisa, eta ordutik ibilbide luzea egin du. Gaur egun telebista zabala da, iparraldean edatuta eta internet bidez edonon ikus daitekeena. Hainbat operadoren eskaintzaren bidez ere zabaltzen dute seinalea. Elkarte moduan abiaturik, aldudarrak bideo interes kolektiboko sozietate kooperatiba bilakatu zen gerora. Gaur egun, kooperatibak 29 bazkide fisiko edo juridiko ditu, telebistako proiektuko parte hartzaile gehienen ordezkari direnak, eta 10 dira bertan lanean ari diren langileak. Euskal kulturera gehiak bezala, Euskal Hedabideek ere behar handiak dituzte euren proiektuei eusteko, eta Kanaldude ez da salbuespena. Urtez urte, euskarazko telebista eskaintza ingurura zabaltzeko helburuarekin, etengabe joan da Kanaldude egokitzen momentuko aukerak eta beharrak kontuan hartuta. Egindako lanari esker, gaur egun, erreferentziazko telebista da Ipar Euskal Herriko euskaldunentzat, eta ezaguna Euskal Herri osokoentzat. Eguneroko lanarekin batera, Kanaldudek erronka berriak ditu aurrera begira azpigituei zein edukiei dagokienez. Ea sari hau izan daitekeen ausko txiki bat geroari indarrez eusteko. Beraz, Kanaldude telebista jasoko du 10.000 euroko elkar saria. Hurbildu mesedez, saria ematera, Elkar Fundazioko patronatuko kide zareten Izaskun Lasa eta Gexan Sors. Eta saria jasotzera etor zaitezte Kanaldude telebistako ordezkariak Pantxika Maitia eta Matin Troitiño. Hurbildu mesedez. Pantxika Maitiak hartuko du hitzak Kanaldude telebistaren izenean. Arratsalde on guziri eta mil esker, pixkat urduri gira, naiz ohituak izan. Kameren aintzinean edo publikoaren aintzinean mintzatzen. 2025ko udaberrian, Kanaldude telebista ekoizten duen aldudarrak bideok mende laurdena gainditua du. Erranduzun bezala, 1987an Baxenabarreko Aldudeko Ibarrean sortu lekuko telebista proiektutik, telebista proiektu oso bat bihurtzea lortu dugu, boxetan, interneten eta aplikazio mugikor baten bidez zabaldu telebista. Zertan da Kanaldude? Frantziako ikus entzunezko erakunde gorena den Arkomek hitzarmenez baimendu euskarazko telebista da eta tokiko zerbitzu publikoaren onespenarekin onartua. Orange Bouygues, SFR eta Freeboxetan, baita webgunean eta aplikazio mugikorrean ere emititzen den telebista. Hegoaldean, Begizta plataformaren bidez ikus daitekena ere bai. Telebista orokorra girela bai, gai eta generoen anistasunaren bidez, lekuko dinamikak, lurraldearen eguneroko bizitza eta etorkizunerako ondare imateriala sortzen dituena. Komunikabide edabide izaitea zaratago, Kanaldudek praktika berezi bat baliatzen du. Askotan parte hartzailea deitzen duguna. Herritarren parte hartzea bultzatzen dugu ikus entzunezko edukiak sortzeko tokia
eta laguntza eskainiz. Gaur egun erranduzun bezala kooperatibak 29 bazkide ditu eta 10 bat langilek osatzen dugu lantaldea. Kooperatiba lurraldean errotua da eta implikatua, adibidez gazteen prestakuntzan implikatzen gira. Urtero 15 bat ikasleri ongietorria egiten diegu, izan kolegio edo liseoetatik etorriak berdin euskara ikasten ari diren helduak. Egun, Bilbon, gurekin ditugu, Biarritzeko ikus-entzunezko BTS formakuntzako ikasle bat, eta Euskal Kazetaritza formakuntza ikasketak egiten ari den ikasle bat. Aldudarrak bideo kooperatibarekin batera, Kanaldudeko lagunak, elkarteak, voluntarioak eta laguntzaileak saretzen ditu. Kanaldude proiektuan parte hartu nahi dutenak. Horietako batzuk, 50 urtetako artxiboak kudeatzen dituzte. Beste batzuk, eskualeria zuzenean festibalean parte hartzen dute, kontzertuak grabatuz edo beste hainbat ekitaldi kulturalean filmatzaile izanez. Zentzu horretan, Kanaldudeko lagunak elkarteak, kooperatibaren parte hartze prozesua indartzen du. Azken urte hauetan, Aldudarrak bideo gehiago implikatu da komunikabide eta sormen arloan. Euskal Hedabideak, iparraldeko euskarazko komunikabideak biltzen dituen elkartean, adibidez, publizitate agentziaren kudeatzeaz gain, urtean 2 emankizun egiten dira 5 hedabideetako kazetarien elkarlanari esker. Euskal Herriko telebisten sarearekin ere bat egiten du Kanaldudek, besteak beste 11 telebistarekin. Artxibo infrastruktura partekatzen da eta saioak astero trukatzen dira eskual telebistarekin ere noizean behin partaidetzak egiten ditugu. Lekuan lekuko edota Akitania Berria eskualdeko egiturarekin ere lankidetzan ari da Kanaldude. Batez ere ikus-entzunezko sormen eta zinema sailetan. Haranola Bordelen kokatua den Alka agentziarekin, hegoaldeko Zine Euskadi sektorearekin eta berrikiago Ipar Euskal Herrian sortu den Zuku Gailua elkartearekin. Profesional arloan ari diren hainbat ekoiztetxeetara kundeekin ere etengabeko lotura du Kanaldude telebistak eta hauen artean Gaztibeltza, Naiz, Peña. Ipar Euskal Herriko zinema aretoekin lotura iraunkorra sortu dugu ere. Kanalduderen filmak edota koekoizpenak, fikzioak, dokumentalak, proiektatzen dituztenak. Egun, Kanaldudeko lantaldearen parte bat Bilbon girelarik, beste partea Bidarrain egon da, Ipar Euskal Herrian lehen aldiz, zinema areto batzuekin antolatzen dugun bikoizketa formakuntzan. Zinemarako bikoizketa sektorearen sortzeko asmoz. Akitania Berriarekin 2018 izenpetu hitzarmenaren baitan, eskualdeko beste telebista batzuekin ere lan egiten dugu. Oktele, TV7, France 3, Noa telebistekin, eta Kanaldudek hauekin saio batzuk koekoizten ditu edo zinemerako proiektu deialdiak bultzatzen. Ipar Euskal Herrian errotua, munduari irekia. Kanalduderen jarduera arloa zabaltzen joan da. Ipar eta hego lurraldeetan, murgaz gaindiko lankidetzak sendotuz, baliabideen eta ezagutzaren elkartrukea sustatuz. Gero hurbilari begira bi erronka nagusi ditugu. Gazten gana iristia eta bestetik ikuslegoa handitzea. Bihotz-bihotzez eta lantalde guziaren izenean, Elkar Fundazioa eskertu nahi dugu. Eman sariak lagunduko gaitu gure xedeen obratzen, biharko belaunaldi berriek Kanaldude begiratzeko eta telebistako jardueran parte hartzeko parada izan dezaten.
Eskerrik asko. Gaurko bigarren saria emango dugu segidan. Ibilbidari elkar saria. Izenak berak dioen bezala, ibilbidari elkar saria denboran egindako lana aintzatestea helburu duen saria da. Kolektiboan egindako lana saritu eta omentzea du helburu sari honek, eta horregatik talde egitasmoak dira saritzen direnak. Aurtengo saria zenbat gara elkarteak jasoko du, eta horren bidez, elkartea bera eta elkartearen baitan kokatzen diren proiektu eta egitasmoak ere saritu egin nahi dira. Pasaden mende amaieretik ona egindako bideagatik eman nahi izan dio saria Elkar Fundazioak. 1980ko hamarkada hasieran sortutako elkartea da zenbat gara. Aurretik, bilbotarrak euskaldutzen urteak zeramatzan Gabriel Aresti euskaltegiran inguruan eratu zen. 1985ean, martxan jarritako kafe antzokia da haien proiekturik ezagunena nazio mailan, baina ez bakarra. Euskaltegiarekin eta kafe antzokiarekin batera, zenbat gararen ekimenak dira Bilbo Hiria Irratia, Algara Konpartsa, Erro Argitaletxea eta haur eta gaztentzako Kurkuluxetan eta Gazteola ekimenak behin-behinenak aipatzearren. Euskaltegia zarago, euskalduntzeari Bilbon falta zitzaiona bilatzea izan zen zenbat gararen abiaburua. Euskaraz modu naturalean harremantzeko guneak eta uneak sortzea. Ondoren, oinarri soziolinguistiko sendoez hornituta, helburu handiagoak etorri ziren. Bilbon bizi den euskal komunitatea bildu eta trinkotzea. Ikasleak eta ikasitakoak, hiztun guztiak, hiztun aktibo eta euskal sorkuntzaren hartzaile eta eragile bihurtzea. Horrela, euskaltegien bidez, euskara ikasteko inguru bat eskaintzeaz gain, euskaldunekin harremantzeko aukerare eskaintzen du elkarteak kafe antzokiaren eta Algara Konpartsaren eskutik. Azken batean, euskaraz biltzeko eremu seguruak eskaintzen zaizkio euskaldun orori, arnasguneak. Irratiaren bidez, Bilboko euskal komunitatearen tokiko berriak eta kultura agenda jasotzeko aukera dute hiriko hainbat auzotan sakabanatuta bizi diren euskaldunek. Eta hori guztia egiten da euskal kulturaren bueltan. Euskal kulturaren murgiltzeko aukera sortuz eta euskal kulturari ikusgarritasuna emanez Bilboko erdigunean. Euskal kulturak bere burua erakustea erraza ez duen gune batean, nahiz eta inguruan euskaldun kopuru handia biltzen den. Euskara ikasteko bidea jartzearekin batera, bere ekimenen eta bere programazioaren bidez, euskaraz biltzeko eta euskal kulturaren murgiltzeko aukerak zabaltzen ditu zenbat gara elkartearen jardunak, eta hori garrantzia handikoa da. Lan handia egin du urteotan, ez da zalantzarik, eta haien ekarpen hori izan gabe, euskararen egoera eta euskal kulturaren presentzia ez zen bera izango, ez Bilbon, ez inguruan. Bilbok bezala, Euskal Herriak nabaritu du zenbat gara elkartearen ekarpena, eta guk ekarpen hori nabarmendu nahi dugu sari honen bidez. Saria Josebe Ormazurik eta Mikel Esnalek emango dute. Saria jasotzera hurbilduko dira Jone Fernandez, Ane Zabala, Marta Zumeta, Eli Carrascosa, Kepa Larrabeiti, Gotzon Uribe, Rita Naveira, Eider Cortezon eta Eider del Canto. Zenbat gara elkartea eta hura osatzen duten proiektuak ordezkatuz datoz. Algara Konpartsa, Bilbo Hiria Irratia, Erro Argitaletxea, Gabriel Aresti euskaltegia, Gazteola, Kafe Antzokia eta Kurkuluxetan. Zatozte guztiok mesedez. Zenbat gararen izenean, Eider del Cantok eta Eider Cortezonek hitz egingo dute. Kaixo, da arratsalde on guztioi, eskerrik asko gurekin hemen egoteagatik, soionak kanaldudeko gure lagunei, eta, hasiko gara. Eskerrik asko Elkar Fundazioari, ibilbideari sari hau emateagatik, bihotzez estimatzen dugu, euskalgintzan horlako bide luzea egin duen eragile garrantzitsuak gureari erreparatzea
eta orain arte egin duguna aintzat hartzea. Bidean segitzeko indarra ematen digu, benetan. Euskaltegia zarago Euskalduntzeari Bilbon falta zitzaiona bilatzen hasi ginen zenbagaran, euskaraz modu naturalean harremantzeko aukerak sortu nahian. Kafe antzokiak kasu, abenduaren 15ean 30 urte beteko dituena. Berala helburu handiagoak etorri ziren, Bilbo bizi den euskal komunitatea bildu eta trikotzea aipatu zuen bezala, ikasleak eta euskaldun oro hiztun aktiboak eta euskal sorkuntzaren hartzaile eta eragileak bihurtzea. Ekintzetatik abiatuta konturatu ginen oinarri soziolinguistiko sendoak behar zirela eta zorionez izan genituen. Gure aitortza beraz, hasierako ibilbidean bidelagun izan genituen adituei. Baitazpadakoak izan baitziren gure proiektuan ideiak, pertsonak eta baliabideak artikulatzeko. Halaber, lantzen genbiltzan euskaren ezagutza eta erabileraz gain, motivazio ere formulatzen hasi ginen. Ohartuta, hizkuntza, kultura, herria, banaezinak direla. Herri izaten jarraituko badugu, behintzat. Gizarte ekimeneko beste asmo batzuetan bezala, guk ere gora berak izan ditugu. Tartean zenbait proiektu abiatu ditugu eta batzuek aurrera egin dute eta beste batzuek ez. Izan ere lurralde aldapatsuan egotea suertatu zaigu. Bilbo handian erdara da nagusi eta lanaren ordaina ikustea oso zaila da. Are gehiago euskalgintzan gabiltzanok nahi genukena baino gutxiago garenean eta babes instituzionalik apenas daukagunean. Eta aurrera begira, bai, ilusioa mantentzen dugu. Erronka berriak ditugu, euskara bizi berritzeko prozesuak ez du etenik. Eta guk gure ekarpen xumea egiten jarraituko dugu, beti kolektibotasunetik, beti tokiko eta nazio mailatik eta elkarlanetik, jarraitutasunaren eta irekiduraren arteko oreka bilatuz, akatsetatik ikasiz, belaunaldi berriei segida emanez, egindako bidea erakutsiz eta etorkizunerako bidea jorratuz. Ezin aipatu gabe utzi, hamarkadotan bidelagun izan ditugun musikari, idazle, bertsolari, antzerkilari, teknikari, pailazo, kulturgile, sortzaile guztiak. Baina baita, kolaboratzaile, lankide, esatari, sukaldari, bolondrez, irakasle, konpartxakide, entzule, irakurle, ikasle eta dizkide asko ere. Haien edo zuen ekarpenari esker ere posible izan da gure ibilbidea. Gaurko sari hau, gure ustez, guztiona da. Zuena ere bai. Eskerrik asko denoi, esker mila berriz ere Elkar Fundazioari, eta ez dadila ibilbidea eten. Eskerrik asko guztioi. Ekitaldiaren lehen parte hau amaitu aurretik, Elkar Fundazioko patronatuko lehendakaria den Juan Mari Larrartek hartuko du hitza. Ainketariok, eragile eta ordezkariok, lagunok, arratsaldeon. Zorionak, zenbat gara? Zorionak kanaldude. Zorionak eta eskerrik asko euskarari eta Euskal Herriari eman eta ekarri diozuen guztiagatik. Bi proiektu, bi eragile, bi modu errealitate jakin bati erantzuteko, euskarari bizia emateko. Bakoitza bere ingurutik abiatuta eta bakoitza bere tresnekin. Hemen gaur saritu ditugun bi elkarteak euskararen normalizazioaren aldeko etengabeko lanean ari dira. Euskal Herri euskalduna helburu hartuta, nor bere eremuan euskaraz bizitzeko aukerak zabaltzen. Zuen eta beste askonen lanari esker lortu da euskararen ezagutzak urratsak egitea.
lortu da euskal kulturak leku izatea gure herrian. Euskara eta euskal kultura, gauza bera dira, larrialdian ditugu. Onartu behar ditugu gutxienez bi gauza. Bata, egindako urratsa ez da nahiko genukeen tamainako izan, zoritxarrez. Bigarrena, urteetako lanari esker lortutakoa galtzen hasteko bidean egon gaitezke. Egoera ez da ona, baina hori ez da berria. Euskal kulturak inoiz ez du garai honik izan. Belaunaldi bakoitzari egokitu zaio egoera zailean lan egitea, eta momentuko beharrei erantzunez, etorkizun hobe baten alde aritzea. Horixe egin dute urte luzez zenbat garak eta kanaldudek ere, eta ikusi dugunez, horretan jarraitzeko asmoa dute, zorionez. Euskararen egoera gutxituak zail egiten du gure lana. Euskalgintzan eta kulturgintzan lanean ari garenok ondo dakigu hori. Baina zailtasun horrek ezin gaitu gelditu edo mugatu. Gure aurrekoek egin bezala, orain ere egoera ahalik eta txukunuen aztertu eta gure jarduna egokitzen joatea dagokigu. Importantea da aurretik egitako lanaren berri izatea. Ezin gara beti zerotik hasi. Baina jakin behar da, ulertzen lehen egindakoa zein testuingurutan egin zen. Eta testuinguru hori aldatu den neurrian, momentuko beharrei erantzuteko moduak ere egokitu egin beharko dira. Orain arte, egin izan den bezala. Euskal Herria Euskalduna abia puntu hartuta, segitu beharko dugu lanean. Eta bi erronka garrantzitsu ditugu. Alde batetik, euskara ikusgarri eta bizigarri eginez, ura lehen lerrora ekarriko duen plan nazional bat egitea guztion artean. Herri erakundeen eta herri eragileen artean gauzatu beharrekoa. Bestetik, transmisioa ziurtatzea. Euskara eta euskal kulturaren transmisioa ziurtatu behar ditugu. Ez bakarrik hori. Horrekin batera, euskal eragileetan ere transmisioa antolatu behar da. Egindakoaren berri eta haren zergatia transmititzen asmatu behar dugu. Asmatu behar dugu belaunaldi berriek etorkizuneko lana bereingan har dezaten. Aurrekoari erreparatuta, aurrekoa ulertuta, baina aurrekoarekin hautsi behar baldin badute, ura usteko beldurrik izan gabe. Betikoa eginez, herri batek ez baitu inoiz aurrera egingo. Ez dugu erronka makala. Galdetu behar diogu geure buruari, Euskal Herri Euskalduna ote dugun helburu. Hori ala bada, ez genuke arazorik izan beharko indarrak bildu eta elkarrekin egiteko lan. Bakoitzak gure txokokeriak baztertuta. Bide horretan, eskari bat ere egin nahiko genuke. Eta eskari bat zabaldu nahi genieke euskal instituziei. Bat egiten baduzu helburuarekin, izan itzazue kontuan euskalgintzako eta euskal kulturgintzako eragileak. Haiek indartu eta haien lana errazten duzuen neurrian, emaitzak hobeak izango dira eta denok irabaziko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juan Mari. Onaino bada ekitaldiaren lehen partea. Sarreran esan bezala, orain poesia eta musika izango ditugu. Leire Vargasek iazko udazkenean argitaratu zuen bihotz museo bat poesia liburutik abiatutako poema errezitaldia eskainiko digu. Eta berarekin batera Jaime Neto ariko da musikaz osatzen saioa. Saioa bukatutakoan, mokadu eta trago baten inguruan elkaragurtzeko aukera izango dugu. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta goza dezazuela Vargasen eta Netoren arteko emanaldiarekin. Eskerrik asko.
Azalean daramatzat nirekin dantzarik partekatu duten gorputz guztiak. Begira, begira. Tarte batez dena gordetzen da hemen. Horma hutsak, belaunen dardara. Dena buka liteke hemen. Horrela, luizirik gabe, ilunpetan. Iragana basamortuzko etxe bat da. Horma arrailduak, armairu hutsak, urtanta bat konketan, bakarra egunero. Gorputz bat odol usten eta izotzezko eskubi. Iragana mantu urdin bat da. Jaten ez badut, hango nauen gabezia guztia. Aldegin zuten eta dena bere horretan utzi. Atiluetan infusio poltsa guztiak, maindireak zimur, sasikimoak, eta hirurak heltzean inork isilarazten ez duen erloju hori. Denboraren joana maskaltze xalo bat da. Interes barik, ezurrak oharkabean oskoltzeko. Leiho irekiekin zure etorkizunezko begiei egiten diet dei, goizero. Krokis bat oparituko dizut. Nire buruarena. Are, nire haragiarena. Ikus dezazun egun odolduetan balio duzuna. Zenbat malko ezen kabitzen berbetan, zenbat unkidura. Zenbat malkar, zenbatzen ditudan, oinutsik egiteko zureganantz, isiltzen naizenean. Ari naiz ikasten. Ari naiz. Baina zer izango naiz ez bada poltsikoan eraman dezakezun zerbait. Zutitu, hartu lekua, izan irmoa.
baina zelan izan naiteke aldi berean leuna? Leuna da izan nahiko nukeena. Leuna neure buruari. Leuna bide lagunari. Behin baino ere gurutzatuko ez ditudanei ere, joder. Leuna. Leunak beti aldakarra euskorra, beti biguna, beti makurtzea, ondokoen boladei adi. Eta hori espero baduzuen igandik. Nik egin aldiot hau, neure buruari. Espero baduzue maila jartzeko norbait, ateak zabaltzeko norbait, amore emateko norbait, edonon galtzeko bezain txiki, toles daitekeena. Eta nik, jarri badizuet maila, zabaldu badizuet atea, eman badut amore, tolestu badut, soinau, edonon galtzeko bezain txiki. Begiradaren eta haragiaren errealitateen artean, begiradaren eta haragiaren errealitateen artean, begirada eta haragi artean, nor naiz?